Amorebieta etxano iraunkor, bertoko ekoizpen, kontsumo arduratsua eta iraunkortasuna sustatzen dituen irabazi asmorikabeko elkartea da. Bertoko garapen iraunkorraren bidez, ekonomia zirkularra sustatzea du helburu. Aldi berean, paisai ekosistemiko bat jorratuz. Elikadura jasangarria lan ildo garrantzitsuenetako bat da. Komunitate, energia eta klima aldaketarekin batera. Horretarako, iraunkor elkarteak kontsumo talde bat barne hartzen du. Bertakoa, kontsumo eredua eraldatuz eta tokiko garapena bultzatuz, bertako ekoizleak eta kalitatezko produktuak. Osasungarria, agroekologiaren bitartez, gure gorputzak zaintzen ditugu. Gehigarririk gabeko eta sasoian sasoiko produktuen topagunea gara. Kooperatiboa. Bidezko harremana eraikiko dugu, ekoizleentzat justua, erosleentzat arrazoizkoa eta erabiltzaileen artean erabakiko da. Larunbat, igande eta astelenetan, asteko eskaintza eguneratzen da eskaera egiteko. Zelan, iraunkor.eus webgunean edo 648-6466-66 zenbakira WhatsAppa bidaliz. Eskaria lokalean batzen da. Asteazkenetan 11:00 ordubietara eta 4:00 8:00. Eta ostegun eta ostiraletan 10:00 1:30. Egin zaitez bazkide. Iraunkortasuna bultzatu, hainbat ekimenetan parte hartu eta klima aldaketaren aurka lan egin ahalko duzu. Kalitatezko bertako produktu agroekologikoak eskuratu ditzakezu. Gainera, 110 merkeago. Asteko erosketa eginez, gure eta gure ingurukoen osasuna zaindu, bertako ekonomia sustatu eta ekoizpen iraunkorraren alde egingo dugu.